Orainetik inditeken beste lanketa edo erneote bat da, Antonio Blaik proposatzen zituen hiru indarrak obserbatu ia ekilibrion txugun edo ez. Edozein elkarrizketatan zaudela, kalea pasiatzea atetzen zala, musukua jarri edo ez hor zalantzan zabiltzala, edo zalantzagabe zabiltzala, edo zer, pentsamendu eukizunin, erne, nire ekintza indarra, nire maitasun indarra eta nire inteligentzia, ez, nire arrazonamendua edo ekilibrion jut. Pentsatzeutena, sentitzeutena eta iteutena gauzabea da, aurrena sentitu geho, pentsatuta geho hain azeiten, nola nabil, zertan nabil, ohartu, ze gure bizitza ez da kanpun gertatzen den hoi, ez gure bizitza da kanpun gertatzen den horrekin iten duguna. Zuk eukizuen ez dake, seme bat, alaba bat, zoragarria, bai? Eta zu haserre hon. Bueno, semia eta alaba zoragarriak hor daude, eta zu haserre zaude. Zure bizitza momentu hortan ez da kanpundon horren arabera, ez, zure haserrea barruan dakazun hortaz. Ez pazta hartzen, ondorio batzuk egikotu, ekintza batzuk ingotu zulako. Edo ekintza batzuk zanpatuko juzulako zure barruan. Eutxingo juzulako, orduan bomba atomika oinakin bihurtuko za. Zein da proposamena? Ohartu, haserre noz. A ber, ze gertatu da ni haserretzeko? Agian bai, agian ez. Agian bai, agian ez, beste lan batea damakigu. Perdon radikal, Colin Tippinena eta aukeratako bat. Non, hor ikusi zen ezake, zure energiak eskatu dula, esperientzioi zuri surran aurrin jartzia, zuk ikasteko. Azkar ikasi eta ongi ikasi ze bestela errepikatu ingo da. Ikasi arte. Zertik zure energia ez delako geldituko zuk ikasi arte. Ez baza ohartu hortaz, 6 paeta jotzen ze. Lasai paetak nahi duzun toki guzitan nengo dia. Zein da beste proposamen bat? Zu haserre baldin bazaude, eta onartzen bazu haserre zaudela, horrena ohartu inbertzu. Haserre noz? Onartzen bazu haserre zaudela, bueno, ni atian nazen neurrian ere seme alabak aurrin bat, eta ni haserre bano, momentu hortan soñatu da izute barkatu, momentu bat utzi, ne buruakin, momentu bat ze, ohartuna haserre nozela. Aurrena jakin nahi dut ze gertatzen den, bestela haserretik aterako zait dena, orduan utzi pixkatin. Zer da gertatu dena? Ez dakit, ez da bilatzen errudunik, bilatzen dena da nolabait ulermena eta ekilibrioa. Hoi da bilatzen dena, bide hontan. Hola ez do beste masaila jarri berrik, ez do turko bururik, ez da inor zuza erruduna, oroitu, zuza erruduna bitu, bihatz badakat aurrea beira, bestia eta gito sobinoa beira don, eta irutiut neri beira, epaitzen dutenin, bat epaitzen bauta horreka, negana irudatoz, Oroitu, epaitzen duten aldiro, epaia bota aurretikan, nere barruan epaian energiaz betenaz. Eta geho batetzen da, zatitxo bat aurreka, beste guzia hemen gelditua, nik ez du nahi. Nik ez du nahi epaiekan. Epaitu nahikoa eta gehiagit, uste beste hiru bizitzatako ere nahiko epaitu izan dutela. Non bate fabrikako kontua, ez dakit. Bino ez dut epaitu nahi. Ez da ni epaitzen hautenak ere. Jakin gote, nahi bat botzen hauteneko, behar behen burua hiru botzen nahi dira. Alba da inorretzala hain, zein modu. Bitik gertatzen bada, ni bakit ez dela komodua. Holako barru kontuak eta zaleratzen dinin, askotan inkomodu dira, askotan mino gehiago gehienetan. Maitasun kontuk eta dinin eta ja pixka bat nolabait gure birian jarria gaudela, orduan ulertzen hasten eta orduan beste kontua. Proposamena da, hastia martxan.